Egindako bideak merezi izan duela Comisiones Obreras Eilas Lab eta UGT sindikatuentzat langileen ia eskakizun guztiak bermatzen direlako akordionen bidez, besteak beste gizarte ekimeneko itunpeko irakaskuntzako 12.000 lanpostuak. Guk oso balorazio ona egiten dugu akordionen inguruan, sindikatuek aldarrikatutako elementu ia denak esango nuke sartuta daudela. Hitzarmena osorik berreskuratuta eta Kristau Eskolak eta ICICea patronalek auzitegi gorenean sarturiko helegitea bertan behera utzi dute. Ultraaktibitateari eutsi zaio eta 2015 garreneko abendurako soldatak murrizketa barik jasoko dituzte langileek. Metaturiko zorra hurrengo urteetan berreskuratuko dute. EAEko itunpeko gizarte ekimeneko irakaskuntza izango da, murrizketarik gabe geratuko den anbito bakarra. Akordiora langileentzat eta normaltasunera itutzea 120.000 ikaslerentzat 4 urteko gatazkaren ondoren. Kristau Eskolak patronalak esan du akordioen bidez itunpeko irakaskuntzak aukera duela berebiziko inportantzia duten gaietan sakontzeko beste batzuen artean finantzazioan eta lanpostuen defentsan.